podiumera heldu baino lehen, laugarren postuan, umore txarra duen beltzarga. Irunen, Bidasoa ibaiaren inguruan, beltxarga batek sortzen du kezka. Txitak izan berri ditu eta gerturatzen den edonori modu zakarrean erasotzen dio. Piraguan ibiltzea kirola arriskutsu bihurtu da Bidasoan, egunero beltxarga honen erasoa jasaten dute Santiagotarrak taldeko piraguistek. Familia babesteko abiadura hartu eta aurrean aurkitzen duen guztiari erasotzen dio, baita geuri ere. Piraguistak beldurtuta daude. Beldur pixka, zen ez dakizu zer egingo dizun. Zizneak babestuta daudenez, ezin dute palarik altxatu ere egin bere kontra. Mina ematen badiozu zizneari, azkenean multa bat jartzen dizute. Orain beste bideo batzuk hartu behar ditugu, ziznea hor dagolako. Norbaiti eraso ostean keinu honekin erakusten du beltxargak irabazi egin duela. Es un poco chulito este.